Urtean zeharreko bigarren domeka. Eta gaur ikusten dugu Jaungoikoaren berbietan nolako agertzen dan, eta evangelioaren eta Bibliaren sentidua zein dan. Eta askotan geuk emoten dutzagu sentidu teoriko bat. Eta egon lehi badakigu zer dan, baina ez dakigu nola bizitzen edo zer egiten. Eta horrezegatik, hainbeste alditan ikusten dugu nolakoa izan behar dan gure izana. Praktikera eroan behar dugule. Praktikak eroan behar dugule. Isaias edo profetak Mesiari buruz zozen esan ebela, bai izan lehi. Baina iragarpenak aparte, giure ganatu behar dugu hau. Giure ganatu, egun hau, ez dira ametsak, bizitza baino. Eta horrezegatik, esaten du Jesus gaur, nigaz betetzen dela entzun duzuen barri honak. Gauza bera da, Jesus ez dator inor bildurtu edo ikaratzera. Bere naia ez da ezartzea. Bere edo benperatzea, ez dau ahultzen, edo nespen edo zorionik nahi, ez dau ezin zurituzko zuritu nahi. Txirotuakaz, baztertuakaz, ahulakaz eta palekaz dagoan Jaungoikoa, Jesus egan agertzen da. Dan aldatzen da beragaz. Mesias ez da beste moduko ahaltzua, Isaiasek iragarriteko baino. Behar badabaki guzti hau, ezer barririk, zarra barri horregatik ezinbestekoa da galdera. Egiten eta dutxan lekurik nire bizitzan Jesusen barri honari. Aita, Jesus teorikoa, akademikoa, liburukoa ezagutzen dut bakarrik, Jaungoikoak dana barri egiten dauan, grazia asko urte hau, egia bihurtzeko. Eta da nire erabakietan, aukeretan edo eta eguneroko jokeretan, hauze da oinarretako bat. Evangelioa liburu intarigarria esazik bizimodu bizitea da. Otarrezegatik esaten du Jesus, amen, beteten dugula. Nazareten zur eta lur geratu ziren ustez ezagutzen ebelako. Jesus erritik joana zan oraintzu. Evangelioak ez da bez denbora zehazten. Eta orain, hauze kontau jaku. Jesus Galilea itzuli da. Jordanetik itzuli da. Herri ibili eta Nazaretera, antzez izan heldu da. Zergatik geratu dira zur eta lur, irazkian. Hauz esan dan graziaz betetako bere berben gaitik. Jesusek ez ebazan gauza honak esan edodo. Itzegine barako pasarten Isaias profetak, mendekuaren aitamena kendu egine barako baino. Jesus Jaungoikoaren barri hona iragarten dau, baina ez dator mendeku ekartzera. Izan be Jaungoiko aita da, baina ez Jaungo mendekatzea dira. Eta bera etorten da erakusteko bidea. Teorikoki bizitzera. Testigulez Jaungoikoa beha agertzen da. Jainko algustidun betikoa, zuzendu zeure gogorak gure jarduera. Zure zeme maitearen izenean frutu ono ugari mondeigun. Eukaristia zer honetan, Jaungoiko hori gure horrean agertzeko eskatzen jarraitzen dugu. Modu batera, edo bestera, epifanikoa aurkestea da, epifania da aurkestea. Eta egin behar dugun, helmuga eta bidea erakusteko. Guri guztia egiten dugu gure ekintzak, Jaungoikoaren borondateak gidatuak izan daitezen gura dogulako. Joan dan domekan, ama Virginiak esan euskun lez eurak esaten deuskuna, eginten badogu, egingo dugu zan lanak onak izango dira. Eta bera izena izango da bide, batu hauetan gidatuko gaituena. Bera da gidari, aragitu dago alako bidie nolakoa dan erakusteko. Begitu jauna, begionez gure eskaintzari. Eta zaharotu izu, ez zure espirituaren indarrez guretzat salbazio sakramentu izan dadin. Oparen gaineko toitz honetan, zarrera urtien 2 baino gehiagotan errepaketzen dana, ezin dizku antzari gure horrean emon godan gertaera bakar eta herripeka ezina. Izadiaren eskuetan landuko doainak, Jaungoikoen erruki eta baldintzari bako maitasunagaitik bihurtzen dira. Zaba señorako dugu zen doaiak diran kristoran, gorputz eta odolea.
Badakigu zure almena handiaren egintza dana. Gizaki hilkorrei jainkozko zure laguntza motea. Eta luzarei izate hilkorretik ataratzea tanbe, osabidea. Holan, gizon baten bidez galdua ziranak, beste gizon baten bidez izan ziren salbatuak, Jesukristo, gure jonoren bitartez. Urtean zeharreko domekako 3. prefazioa. Gizon batek salbau gizakiak. Prefazio hau bat dator guk aldar entzun dugun barrionarekin. Gaur bete da entzun barri dozuen idazkera. Evangelioan agertzen da moduan. Gizakia salbaten dau gizakia. Kristo jangoikoaren izenean aragitua eta bardin dana pekatuan izan ezik. Hori, holanda jangoikoa gure izaera. Jainkotasunari indarraz laguntzeko dauan modua dalako. Aragiak loria bidea gu guztiontzat be, eta sinorako atia da. Kristok erakusten duzku zelan bizi daiteken aragitik, danok deitzen deutzagun aintzaren bide hori. Dei bat da, aita santuei gogorazteko baragia da salbazio, aitak gogorazten da aragia da, salbazio lekua guztiontzat, eta Kristok eurak erakusten duzku bidie. Jainkoa guztiona, bizi barriaren grazia eman diozkuzu. Egizu, postu gaitezela beti doa honegaz. Eukaristia maitzeko, Joangoikoari eskatzen dutzagu, Joangoikoaren grazia zabaltzeko. Zain apalak izan gaitezan. Eukaristia jaso ondoren. Itxide jogun bere ekintzari gure bizitzak bizitzen. Eta holan, Joangoikoak egiten duzkun doainen loriratua gaitezan beti. Bere maitasun, amaibakoaren eta bere errukiaren doaina gure bizitzei deitzen dut zuena. Aste hon izan eta izan zoriontzuk.